Behin Descartes proiektua pizkat saltzeatuta, batez ere zentratu naiz Canals proiektuan eta Pi proiektuan, eta aukeratu ditut bakoitzetik bi. Orduan, bi aurkeztearen, lehenengo hau aurkeztuko dizuet, hemen lanketa proposatzen da, bai figuren sailkapenean edo detekzioan, eta baita serietan oinarrituta. Orduan, adibidez, serien kasuan, hemen eskatzen duguna da, figura berdinak dauzkaten serieak aukeratzea, nahiz eta figura hauek modu desberdinan antolatuak egon, ordena desberdinan. Orduan, aukeratuko genituzke, adibidez, hau. Eta hemen erregistratzen doa egindakoa, ez? Ondo egin baldin badugu, hemen korrekto jarriko liguke, eta hemen saiakerak ere erregistratzen ditu. Orduan, nahiko bisuala eta erabilgarria iruditzen zait ariketa hau. Eta bestalde, Pi proiektuan, direla 3. ziklorako zuzendua, adibidez hau nahiko erabilgarria iruditu zait, hemen da banaketaren kontzeptua lantzeko eta dirua erabiliz. Orduan, eskatzen dugu 55 euro, Ana, Luis eta Carmenen artean banatzea. Eta hemen ematen dizkigu bakoitzetik 3 bilete, ez? Eta orduan, jomar dugu erabakitzen nola banatuko ditugun 55 euroiek gure lagunen artean. Kontuan izan da bakoitzetik 3 bakarrik dauzkagula. Orduan, banatzen ditugun heinean, hemen ere erregistratua geratzen da bakoitzari zenbat, eta zenbat banatu ditugun guztira. Orduan, nahiko entrenamendu erresa eta bisuala iruditzen zait hasierako lanketarako.